Kaixo eta ongi etorri jakindunera. Gaur fisika azterketako eremu gravitatorioaren ariketak egingo ditugu. Kasu honetan proposatzen diguten ariketan satelite bat daukagu 2500 kilogramoko satelitea Lurraren inguruan biratzen. 3 bider 10 berlau kilometroko orbita batean, hau da, Lurraren inguruan. Kasu honetan, beti gogoratu sistema internazionalean distantzia metrotan direla. Ondorioz, unitatea aldatu egin beharko dugu. Eta galdetzen digute satelitearen gravitatearen balioa bere orbitan, gero eskatzen digute satelitearen abiadura angeluarra, eta bukatzeko suposatzen dute satelitea abiadurarik gabe geratzen dela eta lurrerantz jausten hasten dela. Eskatzen digute kalkulatzea sateliteak izango duen abiadura Lurraren gainazalera iristen denean. Eta horretarako ematen dizkiguten datuak, gravitazioaren konstantea, da 6,67 bider 10 ber minus 11, gero ematen digute Lurraren erradioa, 6,37 bider 10 ber 6 metro direla, kasu honetan hori bai dagoela sistema internazionalean, eta gero munduaren Lurraren masa ematen digute. 5,87 bider 10 ber 24 kilogramo direla. Vale? Ondorioz, ariketa hau egiten hasteko lehenik eta behin aldaketa hori egingo dugu. Hau izango litzateke gure orbitaren erradioa eta sistema internazionalean jarriko dugu. 3 bider 10 ber 4 kilometro, kasu honetan, 3 bider 10 ber 7 metro izango dira. Bai? Garrantzitsua, bestela, datu honekin zuzenean egiten baditugu kalkuloak, txarto egingo ditugu. Ondorioz, gravitatearen balioa kalkulatzeko, dakigu gravitateak egingo duen indarra izango dela satelitearen masa bider gravitatea orbitan, eta bebai dakigu indarra izango dela gravitatearen konstantea bider munduaren masa, bider satelitearen masa, zati orbitaren erradioa berbi. Hau jakinda, bi indarrak berdinak direla, berdindu alditugu eta hortik askatu alde esakegu zein den gure gravitatearen balioa gure orbitan. Kasu honetan, egingo dugune izango da m bider go, izango dela g bider Lurraren masa, bider satelitearen masa, zati orbitaren erradioa berbi. Kasu honetan, masa bi aldeetan dugunez, desestatu dezakegu, eta ondorioz ateratzen zaigu gure orbitaren gravitatearen balioa izango dela gravitate konstantea bider munduko masa, zati orbitaren erradioa berbi. Ordezkatzen baditugu zuzenean ematen dizkiguten datuak, lortu dezakegu, ematen dizkiguten datuak, eta guk egin behar izan dugun aldaketa orbitaren erradioan. Ondorioz, datuak sartzen baditugu, lortuko dugu gure gravitatearen balioa orbitan 0,445 metro segundo karratu izango direla. Bai? Eta hori izango litzateke galderaren erantzuna. Ondoren, esaten digute satelitaren abiadura angeluarra lortzeko. Kasu honetan, jakin behar dugu sateliteak jasaten duen indar zentripetua eta Lurrak eragiten dion indar gravitatorioa berdinak direla. Ondorioz, hortik berdindu ahal izango dugu eta abiadura angeluarra lortu ezakegu. Baina horretarako jakin behar dugu azelerazio normaletik atera ezakegula abiadura normala eta gero abiadura angeluarra. Bai? Ondorioz, jakin behar dugu azelerazio normala ordezkatu ahal dugula abiadura berbi zati erradioa, kasu honetan hau ez da abiadura angeluarra, abiadura normal izango da, eta ondorioz guk jakin nahi duguna da, guk dakigu abiadura dela abiadura angeluarra bider erradioa, eta kasu honetan berbira daukagunean eta azelerazio normala ematen digu dela azelerazio angeluarra berbi bider orbitaren erradioa. Hau jakinda, indar zentripetua eta indar gravitatorioak berdinduko ditugu. Indar zentripetua izango dela
masa bider azelerazio normala, eta gure indar gravitatorioa lehen proposatu duguna. Gravitatearen konstantea, bider munduaren masa, bider satelitearen masa, zati orbitaren erradioa berbi. Kasu honetan hemendik sistema egiten dugu eta bakandu ahal izango dugu. Bider M, zati orbitaren erradioa berbi. Kasu honetan lehen gertatu zaigun moduan, masa bi aldeetan daukagunez ezeztatu dezakegu, eta, begira, kontoratzen bazarete, hemen geratu zaigun balioa, gravitatearen balioaren berdin izango da. Orduan, G bider lurraren masa bider orbitaren erradioa berbira, zuzenean ordezkatu dezakegu gravitatearen balioarengatik. Ondorioz hau geratzen zaigu, azelerazio normala dela gravitatea orbitan. Baina guk abiadura angeluarra nahi dugu. Ondorioz, azelerazio normala honegatik bananduko dugu. Ondorioz, abiadura angeluarra berbi bider orbitaren erradioa, orbitaren gravitatea izango da. Ondorioz, hemen eskatzen dugu abiadura angeluarra eta erro gravitatea zati erradioa. Bai? Eta zuzenean lortutako balioa zati daukagun erradioa sartzen badugu, abiadura angeluarraren balioa lortuko dugu. 1,22 bider 10 ber minus lau, kasu honetan, radian zati segundo. Bai? Eta hau izango litzateke satelitearen abiadura angeluarra orbitan. Bai? Gogoratu, indar zentripetua eta indar gravitatorioa satelitean berdinak izango direla, ondorioz, hortik atera izango dugu abiadura angeluarra. Atera dugula azelerazio normaleko formulatik. Eta azkenengo zatia egiteko, satelitearen abiadura gainazalean kalkulatzeko, suposatzen dute satelitea abiadura batekin egitzen dagoela, eta momentu batean abiadurarik gabe geldituko da, bai? Eta orduan sateliteak jausten hasiko da lurraren gainazalera iritsi arte. Ondorioz, zer proposatuko dugu ariketa hau egiteko? Energia mekanikoaren kontserbazio printzipioa aplikatuko dugu, bai? Hau da, ze ariketa egiteko, esango dugu energia mekanikoa hasieran, energia mekanikoa bukaeran izango dela, bai? Kasu honetan, hasieran bakarrik energia potentzial izango dugu, abiadurarik gabe geratzen garelako, hori proposatzen du ariketa, eta bukaeran izango dugu energia potentziala eta energia zinetikoa. Eta energia zinetikotik atera ahal izango dugu zein izango den gure balioa. Kasu honetan, hasierako energia mekanikoa izango da minus G bider M zati erradioa, orbitaren erradioa, eta bukaeran izango da energia potentziala gehi zinetikoa. Kasu honetan, masa, bider masa, eta kasu honetan orbitaren erradioa izan beharrean, lurraren gainazalean gaudenez, hemen sartuko dugun balioa lurraren erradioa izango da. Eta energia zinetikoa izango dela bat zati bi bider satelitearen masa bider abiadura ber bi. Kasu honetan, abiadura hau guk kalkulatu nahi duguna izango litzateke. Hemendik ateratzen badugu V, askatzen badugu, kasu honetan konturatzen bazarete, masa kanpora utzi aldugu, termino guztietan daukagulako, eta G bider lurraren masa konstante moduan atera dezakegu. Ondorioz, hau bestaldera gehitzen pasatuko bagenu, geratuko litzateke geratuko litzateke urrengo moduan. Geratuko litzateke. V berdin. Erro. Bi bider. Gravitatearen konstantea bider. Lurraren masa. Eta ondorioz hemen kenduko litzaiguke GM, eta geratuko zaigu bat zati erradioen kenketa bat. Kasu honetan, hau bestaldera pasatzen denean positibo geratuko da, eta hau negatibo. Orduan, lehenengo termino positiboa jarriko dugu. Lurraren erradioa,
ken orbitaren erradio. Eta hemendik zuzenean gure datuak eta balioak sartuz gero, hau da, erro, 2 bider 6,6 bider 10 ber minus 11 bider munduaren masa deirela. 5,87, 6 sartu ezakegu, azkenean dezimalak dira bakarrik, bider 10 ber 24, bider eta hemen kenketa adieraziko dugu. Lehenengo lurraren erradioa, 6,37 bider 10 ber 6 direla, ken bat zati 3 bider 10 ber 7 direla. Hau kalkulagailuan zuzenean sartzen badugu, abiaduraren balioa lortuko dugu. 9.900 eta 23,54 metro segunduko abiadura izango du gure sateliteak orbitaren gainazaleara iristen denean. Orduan, gogoratu eremu gravitatorioaren ariketak proposatzeko, beti kontuan izan behar dugu zein orbitan gauden, zenbat den gure orbitaren erradioa, batzuetan, hemen zuzenean ematen digute orbitaren erradioa. Baina badago batzuetan, erradioa eman beharrean, ematen dutena da gainazaletik zenbatera gauden edo zenbatera dagoen satelitea. Orduan, kasu horietan, egin behar duguna izan behar da, haiek ematen diguten distantzia gehi gure munduaren lurraren erradioa gehitu behar izango dugu jakiteko zehazki zein altueratan gauden. Hori da arazo bat ariketa hauetan normalean hankasartzeak egoten direnak. Eta gero oso garrantzitsua da abiadura eta horrelako datuak eskatzen dizkigutenean energia mekanikoaren kontserbazio printzipioa erabiltzea. Eta hori da guztia. Hau izan da guztia, gogoratu sare sozialetan eta web orrian jarraitu jakindun.